Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur iraiak 29, ostirala da, eta bi elkarrizketa izanen ditugu astea amaitzeko. Batetik Mikel, Teatro Dix jaialdiaren antolatzaileetako bat da. Teatro Dix antzerki sozial eta komunitarioaren jaialdia da, eta aurten Iruñean Azkoienen eta Tuteran jaialdi hau aurkeztuko dute baita tailerrez eta ikuskizunez beterikoa. Iraiaren 18an hasi zen eta urriaren 15ean amaituko da, eta horren inguruan hitz eginen digu Mikelek. Eta bestetik Izaskun Barber, Karrikiri elkarteko koordinatzailea da, eta merkataritza euskaraz ekimenaren inguruan hitz eginen dugu. Baina beti bezala, elkarrizketak baino lehen, goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1908an, Luzernan bildu zen lanaren babesaren aldeko nazioarteko batzarrak 14 urte baino gutxiago dituzten aurrei industrian egiten zuten gaueko lana debekatu zien. Urte batzuk geroago, 1936an, Espainiako Gerra Zibilean, Junta de Defensa Nacional delakoak, Francisco Franco altxatutako militarrak kontrolatzen zuten gunerako estatuburu eta generalisimo izendatu zuen. Egun berean, baina 1985ean, Sonic PlayStation atera zuen Europan. Eta bukatzeko 2006an, Baltasar Garzón epaileak, 2004ko maiatzaren 11an gertaturiko atentatuaren ikerketan azido borikoa etarekin erlazionatu zuten bi ikerlari deklaratzea deitu zituen. Ustez, euren txostenean iruzurra egiteagatik eta aipatuz Al-Qaedaren ordez. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Larun batean, Su txikien itsasoa topaketa. Trantsizio ekosozialari nola heldu izango da eskubide sozialen kartak antolatutako topaketaren adatza. Goizeko 10etan, trantsizio ekosozialerako edukiez eta aliantzen beharraz hausnartzeko eta eztabaidatzeko tartea izanen da. Arratsaldean berriz, elkarrekin egin nahi denaz aritzeko eta askotariko borroken berri izateko tailerrak antolatu dituzte. Irailaren 30ean, Osaetako garai on sorgigunean izango da. Berriozarko Euskararen eguna. Berriozarko Euskararen asteari amaiera emateko Euskararen eguna ospatuko dute larun batean, hilak 30. Goizeko 11etan, Dianen musikarekin hasiko da ospakizuna eta egun osoko egitaraua antolatu dute. Arratsaldeko 8etan, Nahiak nahi taldeak kontzertua eskainiko du. Histerria antzezlana. Histerria antzezlana eskainiko dute arratsaldeko 7etan, Jesalazko kiroldegian. Sarrera doakoa da eta edonori zuzenduta dago. Igandean, mendi irteera Arangoiti Arbaiunera. Biltokik irteera tematikoen barruan, asteburu honetan Kareharria Nafarroan antolatu du. Arangoiti Arbaiunera izango da lehenengo irteera. Igandean, goizeko 8etatik 3etara. Irteeran izena ematiko bidali mezua 699 6122 zenbakira. Kilotin handia. Atikus konpainiaren eskutik Kilotin handia ikuskizuna. Kolometan eskatuaren inspirazio eredua Onkixote mantxakoa da. Onkixoteren sindromea dauka. Hau da, egun oso ematen du ahizpekin batera zaldun ospetsuaren abenturak gora ekartzen. 4 urtetik gorako aurrei eta familiei eskainitako ikuskizuna da. Sarrerak 3 euroren truke eskuratu daitezke interneten eta lehiatilan. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Comtosek itxaron zerrendak jeisteko arloen arteko koordinazio gehiago gomendatzen du. Azken 5 urteetan 29% igo dira Nafarroan. 21 milioiko inbertsioak ez ditu murriztu. Gainera, alegazioetan peoiak kudeatzea defendatzen du Osasunak. Iaz 35.554 erreklamazio izan ziren atzerapenagatik. Eskuinean batetik Volkswageneko langilek 1000 auto daramatzatez zelaira bultzaka. Bestetik 78 urteko emakume bat hil zen Iruñean bilabesa batek harrapatuta. Argazki nagusian, Witzel kolpe batengatik kexu da epaileak bar taldearekin hitz egiten duen bitartean eta David Garziaren gola baliogabetzeko erabakiari eusten dio. Izenburuan, eskandalua. Epaiak gol bat baliogabetu dio David Garziari eta Osasunaren erreakzioa geldiarazi du sari gehiegi irabazten duen Atletikoaren aurka. 0-2.
Behan Javier Sadaba filosofoaren hitzak. Ergelkeria izurrite moduko bat dago munduan. Alboan, Iruñeko erretegi zaldiko maldikoak 33. urtebetetzea ospatzen du. Bukatzeko Francis Lafargue hilda, Indurain eta Etxabarriko taldeekin lotuta. Diario de Navarrako titularrean, Junts eta Errezek apustua igotzen dute. Erreferendum bat hitzartzea eskatzen dute eta PSOEk kontra egiten du. Sozialistek sezesionistei ohartarazi diete bide horretatik ez dagoela aurrera pausorik. Behan batetik 35.000 pertsonak lehen mailako arretaren atzerapena erreklamatzen dute Nafarroan. Kontos Ganberak egiaztatu du osasun sailak pazienteak zitatzen dituela, zerrendako antzinatasuna errespetatu gabe. Bestetik, Iruñeko erdigunean emakume bat hil zen bilabesa batek harrapatuta. 78 urteko emakume bat hil zuen Olibetoko kondearen semaforo pasabidean gertatutakoa ikertzen ari dira. Argazki nagusian, Martínez Munuera David Garziari zuzendu zaio berdinketaren gola baliorik gabe utzi ondoren. Titularrean, polemikazko porrota. 75. minutuan 0-1 eginda, Osasunak legezko gola sartu zuen, baina bertan bera gelditu zen. Garako titular nagusian, Gasteizko legebiltzarraren 80%ak memoriaren lege berriaren alde bozkatu du. Espainiako eskuina frankismoaren oinordeko politikoa kontra agertu zen. EH Bilduren eta Elkarrekin Podemos IUren arabera, memoria historikoari eta demokratikoari buruzko lege berriaren aurka agertu zen atzo. Argazki nagusian, Emmanuel Macron Korsikako asamblean. Errepublikan oinarritutako autonomia eskaini dio Macronek Korsikari. Uhartearen berezitasunak aipatu zituen, baina balio republikano frantsesei loturik baiti ere. Egin zuen proposamen politikoak ere bide beretik jo zuen. Autonomia bai, baina ingura estatuari loturik. Korsikera irakasteko bultzada ere babestu zuen. Parlamentariek iritzi ezberdinak plazaratu zituzten. Ezkerrean, Bidasoa 2018-2023 txaloz hartu dute zinemaldian. Berrian argazki nagusian Macron atzo Korsikako agintariekin. Titularrean, Korsikari autonomia emateko prest da Macron berezia dela aitortuta. Korsikako asambleak eta Parisek testu konstituzional bat adostu eta konstituzio aldaketari buruz erreferendum bat egingo lukete uhartean. Frantziako presidenteak esan du Korsikera ez dela ofiziala izanen. Beko titularrean, batez besteko pentsioa 50 eta 60 euro artean igoko da hegoaldean. 2024an KPI-aren arabera eguneratuko dituzte pentsioak, eta irailera arteko batez bestekoa 3,8 da oraingoz. Langile publikoen soldatak berriz gehienez beste 0,5 emendatuko dira urrian. Eskuinean, batetik, memoria historiko eta demokratikoaren legea onartu du Eusko Legebiltzarreko gehiengo zabal batek. Bestetik, Kontu Ganberak dio Nafarroan itxaron zerrendak 29 handitu direla 2018tik. Behan, Amaia Arranz, Iker Baskeko ikerlariaren hitzak. Mugatuta gaude Alzheimerraren ikerkuntza esparruan. Bukatzeko, Karabak Garaiko Errepublika desegiteko agindua sinatu dute hango agintariek. Amaituz, Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Osasunak gehiago merezi zuen. Osasunak 0-2 galdu zuen Atletico Madrilen aurka, bart gauean sadarren jokaturiko norgehiagokan. Porrotoren ondotik, gorritxoak 14. dira sailkapenean, 7 punturekin, eta jeitsiera postuetatik bira daude. Beste berrian, balizko amnistia lege baten aurkako iritzia ematea errefusatu du Nafarroako parlamentuak. PPren mozioaren kontra bozkatu dute PSNek, EH Bilduk gero abaiketa zurekin Nafarroak. Bukatzeko Landabengo Volkswagenen kaleratzeak ekidin daitezkela uste duelak. Nafarroako Volkswageneko zuzendaritzak enpresa komiteari jakinarazi dio 400 langile kaleratzeko asmoa duela 2024tik aurrera. Landabengo lantokian eginen dituzten azpiegitura lanek sortuko duten eraginagatik produkzioa txikitu eginen da eta hartara lantalde txikiagorekin aritzea proposatu du. Ela sindikatuak uste du badaudela beste bide batzuk lanpostuan mantendu ahal izateko. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Mikel Artxanko daukagu gurekin, Teatrodix jaialdiaren zuzendaria, ez? Arratsalde on eta ongi etorri.
Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko. Aurten 3. edizioa aurkeztu duzu ez, eta Iruñan, Azkoianen eta Tuteran egin dituzu hainbat tailer eta emanaldi. Irailaren 18an hasi zen jaialdia eta urriaren 15 arte iraunen du. Beraz, konta iguzu pizkat zer dan Teatrodix delakoa? Bai, Teatrodix hitz arraru hau, ez da? Teatrodix jaialdia. Teatrodix giza eta komunitario antzerkiaren inguruan sortu dugun jaialdi bat da, ja hirugarren edizioa da, eta gehien bat da pixkat antzerkia elkartzea gizarte arazoekin eta gizartean dauden pixka bat helburu edo eskaerekin pixkat elkartzea, eta antzerkiaren bidez. Orduan, orain dela ja urte batzuk, 4 urte gutxi gora bera, elkartu ginen bai kultur eta bai gizarte arloko pertsona desberdinak, artistak, kultur kudeatzaileak, langile sozialak, eta bilatu genuen pixka bat jaialdi hau egiteko modua. Gehien bat ere, esan behar dut, Paris 365 elkartetik sortu zela lehenengo eskaera hau, eta ja gero elkartu ginen talde bat, eta denon artean joan ginen sortzen jaialdi hau. Eta sortu zenuten elkarte baten moduko bat Kulturix deitzen dena, ez? Hori da. Momentu horretan, orain dela ja 3-4 urte, hasi ginen elkartzen pertsona hauek, eta gure artean sortu genuen Kulturix elkartea. Orduan, Kulturix da kultur kudeatzaileak, aktoreak, gizarte arloan lan egiten duten pertsonak, batiburrillo bat, eta oso interesgarria. Adibidez, badaude elkarte batzuk ere gure inguruan, edo ez gure inguruan, ere taldean sartuta adibidez Nafarroako Antzerki Eskolako teknikariak eta zuzendariak, teatrolari eskolakoak, Butaka 78, aipatutako Paris 365, elkarte batzuk ere Antartika Kultur Container, Aldezarreko areto txiki hori, Katakrakeko jendea, geltoki, gaude talde handi bat. Eta zuen helburua izan zen zehazki jaialdi hau antolatzea edo beste gauza batzuk ere egiten dituzue horrela sozialki? Gure helburua hasieran ez zen jaialdia sortzea. Gure helburua zen, esandakoa, lantzea antzerkia beste modu desberdin honetan. Bilatzen, hitz egiten genuen irakasleekin edo gizarte sozialan, langile sozialak ari ziren bilatzen beste moduak ere hezkuntzan lantzeko eta barrez. Eta denon artean ikusten genuena zen antzerkia balio bide batzuk oso interesgarriak dituela. Orduan hasi ginen gauzak antolatzen, elkartzen gure artean aberzer egin genezaken, egin genituen ere sorkuntza laborategi batzuk Paris 365 jendearekin, oso ongi atera ziren, eta hortikan sortu zen jaialdi hau egiteko egitasmoa. Eta jaialdia gainera, gu nahi duguna da, gauza hauek jartzea mahai gainean eta jendeari, alde batetik publikoari, horregatik egiten ditugu antzezlanak, baino ere, esandakoa, irakaslei, teknikariei, eta nola, gehien bat, tailer metodologikoen bidez, eskaintzen ditugu tailer metodologiko batzuk antzerki sozialaren inguruan, teknika desberdinak daude, daude teknika batzuk lantzeko asko eskoletan edo enpresetan ere, arazo bat baldin badago, zergatik ez, planteatu irtenbideak antzerkiaren bitartez. Edo, antzerkia edo estena batzuk egiten, askotan jartzen garenean aktore baten paperean gauza desberdinak ikusten ditugu. Da, pixka bat aldatzea begirada, ez? Begira fokoa jartzea beste modu batean. Eta fikzioa eta artea hori egiteko aukera asko ematen ditu. Eta tailerrak aipatu ditut eta gero ere sorkuntza laborategiak. Guretzako hau oso garrantzitsua da. Eta da
aukera ematea, behar bada normalean sorkuntza prozesu batean parte hartzea ezin duenari edo planteatu ez duenari, aukera ematea. Aukera ematea, zergatik parte hartzea sorkuntza prozesu batean, antzerki bat egiteko, ez ditugu horrela helburu oso garrantzitsuak jartzen laborategietan. Gehien bada prozesua. Prozesua, irakasle batekin, kasu honetan Maialen Diaz, bera gainera, antzerki zuzendaria da, dramaturga, aktorea, Nafarroako Antzerki Eskolan sortutakoa, eta aukera ematea, sorkuntza prozesu batean parte hartzeko. Eta gainera ematen diogu aukera hori edonorreri. Edonor apuntatu daiteke. Eta ere, saiatzen gara pixka bat, Paris 365-ko jendea, ara joten den jendea, ere parte hartzeko. Eta apuntatzen dira. Ere, SEI, Servicio de Educación Interculturaleko, parte hartzaileak ere animatzen ditugu eta parte hartzen dute. Orduan oso interesgarria da, sortzen den taldea daela super heterogeneo. Osea, bai adinarengatik, eta bai ere pixka bat, bakoitzan non ikan datorren, ez? Baina, momentu horretan taldean hori jatean uzten da, eta sorkuntza taldea ja da talde bat. Eta guretzako ere oso garrantzitsua da konfidantzako espazio bat sortzea eta taldea sentitzea, pixka bat, denok elkarrekin gaudela, ez? Ni adibidez lehen urtean egin nuen Maialenekin, ni aktorea ez naiz, baina gustatzen zait horrelako pixka bat prozesuetan parte hartzea eta esandakoa. Gehien bat edonor parte hartu dezakela, pixka da amateur. Eta Dix hori hitza nondik dator? Bai, Teatrodix hitza asmatu zuen Mikel Urmeneta. Mikel Urmeneta, artista ospetsua, gehien bat Kukuzu lan egin zuena. Eta Mikel Urmeneta, gure laguna, gogoratzen dut, deitu genuela eta esan genio, Mikel, ez dakigu ze hitza jarri jaialdi honi, lagunduko diguzu. Eta bera gainera, ere horrelako arloetan, Paris 365-ekin ere parte hartu du borondatez, eta animatu zuen laguntzera, eta bera okurrutu zitzaion hitza, Teatrodix. Eta gainera oso farregarria da, eta bera esaten zuen, da un palabro, palabro. Baina bakoitzari, gauden talde bat, eta bakoitzari esan nahi desberdinak ematen zizkigun. Niri adibidez, Asterix, gogartu zidan, eta Asterix beti da, norbait joaten dela potearen kontra, Eta beste bat esan zuen, Dix da, hau da, latinez da, nahi du todos, teatro, todos, horrelako, iruditu zitzaigun hitz oso interesgarria. Eta imaginatzen dut edizio bakoitzean gai bat finkatzen duzuela ez, aurtengo gaia zein da? Bai, edizio guztietan joten gara hori, gai bat aukeratzen, orain arte aukeratu dugu gehien bat, edo mugitu gara gehien bat, interkulturalitatearen inguruan, migrazio inguruan, eta bar. Gainera, Nafarro gobernuko politikaz migratoriasen laguntza ere hartzen dugu, eta hori ere eskertu behar da. Eta aurten, pixkat, hildo horretan, baino konkretuki jarri genuen elkarbizitza, erderaz pertenentzia esaten dena, eta hau da gehien bat lantzeko, bakoitza, hasieran pentsatu genuen migrazioaren inguruan, ze garrantzitsua den talde batean sentitzea parte hartzen duzula, esa pertenentzia. Baina gero konturatu ginen hori pertsona guztientzako oso garrantzitsua dela, parte hartzea, edo lagun kuadria batekin, edo familian, edo elkarte batean, enpresa batean, edo zein lekutan, Baina gainera parte hartzea ez edo zein modutan, bezik eta parte hartzea eta benetan sentitzea esa pertenentzia, baina modu hori oso sanoan edo denon artean berdintsuan, Orduan, horren inguruan egiten ari gara jaialdi osoa. Adibidez, sorkuntza laborategia, lantzen ari da dena gai horren inguruan. Hori aipatu duzu, 3 bloke egonen dira, batetik antzezlanak eta zeintzuk izan dira beste 2 blokeak? Besteak izango dira tailer metodologikoak,
lehen esan dudan bezala, giza eta komunitario antzerkian badaude teknika desberdinak. Adibidez, Teatro del Oprimido famatuena da, gehien bat Hego Amerikan eta Erta Amerikan sortu zena, orain dela ja 20-30 urte, baina badago ere teatro foro, teatro aplikado, work in progress, dira teknika nahiko berdintsuak, baina gero ere desberdinak dira. Orduan, hauen inguruan antolatu ditugu tailer desberdinak. 5 tailer egongo dira. Adibidez, asteburu honetan egongo da David Diamond. David Diamond da kanadiar bat, munduan da oso ospetsua. Bera sortu du teknika bat. Bera 70 urte ditu, badaukaia trajektoria oso zabala. Eta bere teknika da Theater for Living, antzerkia bizitzarako. Eta pixka bat da Teatro del Oprimidoren evoluzio bat. Eta bera aurkeztuko du asteburu honetan. Gaur arratsaldean hasiko da, larunbata eta arratsaldez eta igandea goizean. Norbait nahi badu oraindikan plazak daude, bale? Lekua dago. Eta non eman dezakete izen ematea? Gure web orrian, 3 bikoitza teatrodix.com. Vale. Orduan hor sartu daiteke eta bilatu apuntatzeko. Gero izango ditugu beste tailer batzuk, adibidez Gloria López emango du bat, bera emango du antzerki terapeutikoaren inguruan, orduan bere antzerkia da, bere teknika da gehiago más introspektiba, barrura begira, psikologiaren pixkat inguruan. Gero Momio Gaia, teatro komunitarioaren inguruan, gero egongo da Jorge Inez. Jorge Inez da argentinarra bizi da Madrilen, eta bera ere badauka arrakasta oso handia, 40 urte darama, aktorei pixkat formakuntza ematen, bere antzesteko modua hobetzeko eta nola ere pixka bat egiten du terapeutiko modu batean. Eta azkeneko tailer metodologikoa da urriak 14an, larunbata, Laura Santos emango duena. Antartika Kultur Kontainerren. Horiek dira tailer metodologikoak. Antzeslanak aipatu ditugu, sorkuntza laborategiak, bat emango du Maialen Diaz, esan dudan bezala, bestea ematen ari du Mari Paula. Mari Paula da brasildarra eta sorkuntza laborategi hau da dantzaren inguruan eta bera elkartu ditu 35 emakume, bera nahi zituen denak emakumeak izatea, zeta bere, kasu honetan gai nagusia izango da emakumea eta feminismoa. Orduan, bereiek ja lan egiten ari dira eta urriak 14ean Ziudadelan egingo dute sorkuntza honen pixkat emaitza. Erakutsiko dute publiko oso. Baina izanen da antzerki bat, obra bat... Ez dakigu oso ongiz, eta horrela dira sorkuntza laborategiak, horregatik da laborategi bat. Ez dakigu zer izango den. Kasu honetan, Mari Paula bera beti mugitzen da dantza eta antzerkiaren munduan. Eta kasu honetan adibidez ez nago hor parte hartzen, orduan nik ez dakit zer izango den. Eta gaia bakarrik badakigu izango dela pixkat emakumearen inguruan, baino ez dakigu nola eta zer. Eta segurazki izango da Ziudadelan Belardian, hor espazio irekian. Eta azkenik dira antzeslanak, aipatu ditugu tailer metodologikoak, laborategi sorkuntzak eta antzeslanak. Antzeslanak izango dira denak urrian 10-tik 15. Eta izango dira jaia guztiak Nafarroko Antzerki Eskolan, baino ez guztiak, zuk aipatu zuen bezala ere egongo dira Tuteran eta Peraltan, barkatu, gauza bat esan dut gaizki. Lehenengoa izango da gaur. Gaur bertan, ez? Nupeko ikasleek, ez? Hori da, Nupeko ikasleak egiten dute obra bat, Injusta Justizia, eta obra hau dijoa 11 idazlari nafarrak idatzi dituzten bakoitza testu bat, eta denak
testu horiek dira denak justiziaren inguruan, baina askotan justizia injusta dela, horren inguruan. Orduan, beraiek aukeratu dituzte 11 testu. Eta horrekin antzezlana bat egin dute. Eta dira 11 testu baino nahiko motzak. Bakoitza izango dira 5 minutukoak. Orduan, gaur peraltan, gero izango da ja pixka bat egutegiari begira, 10ean Nafarroako Antzerki Eskolan oso garrantzitsuaz eta euskeraz da. Goizean, goizeko 11etan batetik bestera antzeslana. Hau umei zuzenduta, gehien bat lehen hezkuntzako 4., 5. eta 6. kurtsokoak, hau da gutxi gora bera, uste dut 8-9 urtetik 11-12, gutxi gora bera, zuzenduta. Eta oraindikan badago lekua, orduan apuntatu dira ja bi eskola, baino eskolaren bat orain entzuten badu, ere deitu dezake. Eta batetik bestera antzeslana izango da. Baina ez bakarrik goizean, gero arratsaldean ere, 7:30, leku berdinean, Nafarroako Antzerki Eskolan, izango da obra hau, batetik bestera, eta publikoari irekia. Da sesio familiarra. Hori 10ean. 11ean izango dugu Los Papeles obra. Obra oso interesgarria da biografia bat, autobiografia bat, barkatu. Anthony Neid da libaniarra, eta bera kontatzen du obra honetan, bera Libanon bizi zen, Beiruten, eta bazeukan harremana prohibida, beste mutiko batekin, eta, zenolako arazoak zituzten, orduan saiatu ziren Libanotik ateratzen, Europara etortzeko, baino arazo izugarriak izan zituzten. Orduan, bera ere kontatzen du ze zaila den arabiar pasaporte batekin mugitzea Europara. Orduan, horren inguruan kontatzen du historia oso interesgarria, Urriak 11. Gero, Urriak 12an, Fronterizas da Mari Paula egindako antzeslan bat, Mari Paula da, ere dantza antzerkia egiten ari duena. Eta, ere dantza eta antzerkiarekin bera kontatzen du, izena esaten duen bezala, Fronterizas, zenolako mugak ikusi dituen bere bizitzan, joaten leku batetik bestera, baino azkenean bera eramaten ditu muga guzti horiek bere gorputzara. Orduan, egiten duena da, eskenatokian saiatzea muga horiek, frontera horiek apurtzen. Eta gero ja, hori da 11an. 12an izango dugu, 12an, jagoztu egin zait, Flores Arrancadas, 13an, Flores Arrancadas a la niebla, ostirala. Hau da, ere Jorge Eines, lehen aipatu dudana, da zuzendaria, eta da antzeslan bat, Nafarroako Antzerki Eskolan izango dena. Eta ja bukatzeko, asteburu horretan, 14 eta 15ean, obra berdina izango dugu, Bianco. Bianco da obra familiar bat. Eta, kontatzen du historia bat, elkartzen direla emakume batzuk, bidai batean, maleta batzuekin, eta zenolako gauzak gertatzen zaien. Eta horrela amaituko da, ez? Eta hori izanen da tuteran, edo zein izanen da tuteran? Bai, tuteran izango da. Urriak 14ean, Urriak 14ean badaukagu batera. Hemen, Iruñean aipatu dudana, Bianco, eta egun berdinean izango dugu tuteran obra bat, hori ez dut aipatu, deitzen dela El aire entre las nubes. Hori da Joana Moya da zuzendaria, Iruñekoa da, eta da Iruñeko antzerki talde bat, eta egiten du obra hau. Eta bereiek egin dute ere obra hau pixka bat teknika hauen bitartez, ez? Un work in progress ditzen dena, lantzen direla gauzak eta gidoia momentuan, taldearen bitartez,
taldea sortzen dituela pixka bat eszenak, gidoia eta dena. Eta hau tuteran egingo dute. Eta erakustaldi edo antzezlan hauek sarrera librekoak dira, ordaindu behar dira? Bai, adibidez, tailerrak balio dituzte 20 euro. Tailerrak, uste dut ez ditudala esan non diren. Urriak 11an hasiko da Gloria López, urriak 10ean hasiko da Gloria López Nafarroako Antzerki Eskolan. Eta gero, Momio Gaia egingo ditu 11an eta 12an, 2 egun, eta egingo ditu Antartika Kultur Kontainer Aretoan, kale nagusian, Iruñako kale nagusian, 20 euro. Denak dira, balio dituzte 20 euro bakoitza. Eta gero, Jorge Inez egingo du ostiralean Teatrolari aretoan. Teatrolari dago kale berrian, Iruñeko kale berrian, justo Maisonabe hotelaren parean, eta ere 20 euro. Eta azkena, eta azkenekoa da Laura Santosena, larunbata goizean, eta egingo du ere Antartika Kultur Kontainer aretoan. Eta ere 20 euro. Antzezlanak doakoak? Ez, antzeslanak. Doakoak dira sorkuntza laborategiak. Sorkuntza laborategiak doakoak dira. Antzeslanak balio dituzte, mugitzen dira pixka bat prezioak, adibidez, lehenengo obra, eskolentzako goizeko sesio hori balio du 3 euro, eta arratsaldekoa balio du 6-7 euro. Osa, balio du 7 euro, baina 4 pertsonen talde bat joaten badira elkar, 6 euro. Osa, nahiko prezioa. Eta gero, beste obra guztiak balio dituzte 9 euro. Osa, Nafarroako Antzerki Eskolan egiten diren guztiak 9 euro. Eta nola da orain arte egiten duzun balorazioa, aurtengoari, begira? Bueno, oraingoz, egia esan da oso ona. Gainera oso interesgarria, adibidez, 2 sorkuntza laborategiak bete dira. Osea, izan da, izugarriaz, eta batzutan pentsatzen duzu horrelako, da nahiko esperimentala, laborategi batean parte hartzea. Gainera, normalean antzerkian ez diren aritzen pertsonentzako. Bete dira. Osea, Mari Paularen sorkuntza laborategian daude 35 emakume. Hasieran pentsatu genuen 30entzako eta ireki genuen. Eta Maialen Diez egiten ari duen laborategia berdin gertatu da. Hasieran pentsatu genuen 15entzako eta badaude 19. Orduan irekiko dugu pixka bat eta jendea nahi zuen parte hartu. Eta gainera oso ongi egoten ari dira Maialen Diezeko taldean nik ere nago eta benetan polita egiten ari du Maialen eta talde osoa oso ongi ego. Beraz, espektatibak gainditu dituzu, momentuz? Momentuz bai. Eta aurreko 2 urteak? Aurreko 2 urteetan, ere orokorrean arrakasta handia izan zuen, bai. Arrakasta handia. Hombre, behar bada ez ekitaldi guztietan, beti badago zerbait, behar bada jende gutxiago etortzen dena. Baina tailerrekin ere, kontutan hartu behar dugu, badaukagula kolaborazioak, konbenioak, Nafarroako Antzerki Eskolak, konbenioak ezke parte hartzen dute ere, ez? Orduan, etortzen dira beraien ikasleak tailerretara. Orduan, horrekin eta teatrolari eskolarekin ere, ja, kasi betetzen dira. Eta orduan tailerrak beti izan ditugu, laborategiak ere, kontatu duen bezala ere, eta gero antzeslanetan denetari dago, ez beti, egon dira egunak ere publiko gutxi etorri direnak. Baina orokorrean nahiko arrakasta handia izaten ari du. Gero gainera ere eskertu nahi dut Nafar gobernuari, lehen aipatu dut politikaz migratorias, eta gainera eta ere kultur departamentua, ere diru laguntza jasotzen dugu, eta Iruñeko udaletik ere. Eta ez hori bakarrik, Iruñeko udala ere usten digu lekuak, adibidez Ciudadelan egiteko, Kondestablen ere egin dira ensaio batzuk, orduan, ere hori aipatzekoa da. Eta ni uste dut horrela, adibidez ere Auzoenea, Aldezarreko elkarteekin ere harremana ditugu. Orduan, sare hori, ni uste dut oso garrantzitsua izaten ari dela, Katakrak, Geltoki,
pues jende asko hurbiltzeko eta sare horren bitartez, sortzeko hor pues jendea animatzeko pues pizka bat bidea. Osongi, oraindik 15 egun baino gehiago geratzen dira jaialdia amaitzeko, baina disfrutatu tailer honetan, eta sorkuntza metodologiko honetan, eta antzeslanetan ere, eta plazer bat izan da zu hemen izatea, Mikel, eta hurrengo baten, gehian beste jaialdi bat aurkeztuko diguzu, ez? Eskerrik asko, gonbidatzeagatik, plazer bat izan da hemen egotea, eta ni nahi duzuten momentuan etortzen naiz eta hitz egiten dugu nahi duzu. Oso ongi, mila esker. Bale, zuri. Gaurko eta asteburuko eguraldia entzun ditzagun. Gaur ipar isurialdean behodei batzuk ikusiko dira, batez ere goizean, baina hala ere oro har eguzkitsu egongo da. Gainerako eskualdeetan behe-lainoa sor daiteke egun sentian, baina gainerako orduetan oskarbi egongo da. Haizea ahul ibiliko da, goizean hego-hego ekialdekoa nagusituko da, eta eguerdian eta arratsaldean ipar-ekialdekoa. Temperaturak apur bat behera egin arren, balio nahiko altuekin jarraituko dugu. Maximoak 25 gradu ingurukoak izango dira kostaldean, eta 28-30 gradu ingurukoak barnealdean. Larun batean eguzkia eta beroa. Oskarbi egongo da egun osoan, eta temperaturak gora egingo du, barnealdean oso haize gaindituko dira 30 graduak. Kostaldean brisak apur bat oztopatuko du igoera, eta litekena da 30 gradutara ez iristea. Goizean hego-hego ekialdeko haizea ahula ibiliko da, eta eguerditik aurrera brisa ibiliko da itsasertzean eta inguruko baileratan. Goizean goiz behe-lainoa sor liteke. Igandean eguraldia ez da asko aldatuko. Oskarbi egongo da, goizean goiz behe-laino pixka bat sortu arren eta temperatura altuekin jarraituko dugu. Kostaldean balio altuenak 28 gradu ingurukoak izango dira, eta barnealdean 32 eta 35 artekoak. Hegoaldeko haize ahula ibiliko da, eta arratsaldean brisa ibiliko da kostaldean. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Izaskun Barber daukagu, Karrikiri elkarteko kidea eta koordinatzailea, ez? Arratsaldeon, Izaskun, zer moduz? Ongi. Aspaldiko, ez ginen ezagutzen, baina plazer bat. Igual, berdin, bai. Merkataritza euskaraz ekimena aurkeztera zatoz, zertan datza ekimen hau? Ekimen hau oso zaharra da. Karrikiriko bazkideek martxan jarri zuten 1997 urtean, gutxi gora bera, okerrez banago. Eta, bazkideen artean, bolondresen artean, sortzen dituzte talde ezberdinak, auzo ezberdinetatik ibiltzen dira, eta badoaz komertzio edo zerbitzu ezberdinetan sartzen, eta ikusten ea euskaldun saltzailerik badagoen. Horrela bada, eskaintzen diote gure liburuzkan egotea, baita gure webguneko zerrendan ere, eta helburua da euskaldunok euskal zerbitzuetan kontsumitzea, ez? Eta gerturatzea gure euskal komunitate horretara. Euskaraz non nahi hemen ere bai leloa erabiltzen duzu, ez zer adierazi nahi duzue lelo honekin? Lelo honek, uste dut nahiko garbi esaten duela, ez? Hemen euskalduna garela eta euskaraz hitz egiteko aukera bat baduzula zuk egunerokotasun horretan egiten dituzun erosketetan. Orduan, uste dut importantea dela jakitea zure arategira, betiko arategira joaten zarenean, euskaraz zergatik ez eskatzea zure betiko haragi, ez? Eskaera hori orduan. Hor, egongo da pegatina bat, lelo honekin, adierazten duena, hor euskarazko zerbitzu bat eskaintzen dutela. Gida berria ikusi dut plazaratu duzuela, noiz plazaratu zenuten edo noiz aurkeztu zenuten? Bai, hau iaz plazaratu genuen, normalean urte bukaeran plazaratzen dugu, eta bi txandetan banatzen ditugu, komertzioetara, bidaltzen ditugu, eta baita udaletxe ezberdinetara. Orduan, normalean 15.000 ale egite ditugu, aurten ere gainera, duela 2 urte berritu genuen webguneko zerbitzua eta horrek ere tirada handia izaten ari du, azkenean eguneratu behar genuen eta nahiko prozesu natural bat izan dela uste dut.
eta bertan ere badago. Orduan egia da fisikoari arreta gutxiago edo, garrantzi edo, ale gutxiago inprimatzen hasiko garela, baina importantea da ere, komertzioetan egotea, ze azkenean kontsumitzera joaten zarenean bertan ikustea liburuskak asko egiten du. Ez, ikuste duzu, merkataritza, ez? Zer da hau, Orduan importantea da eukitzea, baita udaletxeek izatea eskura, iruditzen zait nahiko interesgarria hori, euskaltzaleontzat, ez? Zer aurkitu dezakegu zehazki gida horretan? Zehazki, komertzio eta zerbitzu ezberdinak. Komertzioak dira, edotariko komertzioak, bertan aurkituko dituzue pasteleriak, kafetegiak, tabernak, zapata dendak, arropa dendak, baina baita psikologoak, abokatuak, dozein zerbitzu dela eta, guk egunerokotasun batean joaten garen ilapaindegi batera nahi dugula gure auzoan gainera, azkenan auzo eta Iruñerriko zonaldeak oso markatuta daude. Orduan interesgarria da, zu adibidez Zizurreko bazara, jakitea Zizurrenea zeinek eskaintzen aldizun zerbitzu bat euskaraz, edozein zerbitzu. Orduan hori nahi izan dugu egin, mapa baten bidez baita ere, nahiko argiak izan eta alde zaharrean jartzea zehazki nun eta zer eskaintzen duten establezimendu horiek. Izango litzateke Google Maps baten modukoa, helbidearekin eta jartzen du non dagoen hori, ez? Hori da. Eta zer suposatzen du gida horretan establezimendu edo zerbitzu bat egoteak? Uste dut euskal komunitatearendako nahiko importantea dela, izan ere, guretzat beste erraminta bat da, asko ditugu eta asko egiten ari dira, baina hau da beste bat. Eta suposatzen duena da, gure realitatea ikustea, ez? Zenbat eta gehiago egon hemen, horrek esan nahi du gure herrialdea askoz ere indartsuago egingo dela, ez? Eta euskarazko eskaintza nabarmenagoa izan dela. Orduan, importantea da, liburuska hau geroz eta potologoa izatea. Eta nola egin dezake establezimendu batek horren parte izateko? Modu asko daude. E-mailez idazten aldigute, bulegoabilduakarrikiri.eusera, eta bertan adierazi euskal zerbitzu bat ematen dutela. Minimoki eskatzen duguna da pertsona bat egotea euskaraz ematen alduena zerbitzu hori. Importantea da hori, azkenean guk badakigu errealitatea oso zaila dela kudeatzeko eta beti pertsona bere egotea zerbitzu hori ematen, azkenean komertzio txikiak eta nahiko komplikatua badute ja bere errealitatea, orduan ulertzen dugu agian goiz ez bakarrik egon daitekela euskaldun bat, baina arratsaldez ez. Hala ere, pertsona hori euskalduna bada eta zerbitzua euskaraz ematen albadu, liburuskan sartu alda. Orduan hori alde batetik importantea da jakitea, ez? Gero bestetik, gure bolondresak ere pasatzen dira, denetara ez gara ailegatzen, zezkena bolondresak gara eta energia, ailegatzen da, ailegatzen den punturaino, ez? Baina badagu taldetxo bat, eta bertatik pasatzen dira, eta gure liburuskaren berri ematen die, eta nahiko balute, apuntatzen aldira. Gero gure webgunean, saia sozialetan informazioa zabaltzen dugu, irratian ere bai, Euskal Herria irratian noski. Eta horixe, baina modu errazena da e-mail bat idaztea, edo sare sozialetan idaztea ere. Eta establezimenduek bete behar duten baldintza bakarra izango litzateke pertsona batek euskaraz jakitea? Hori da, minimoki hori da eskatzen duguna. Ze azkenean guk, hemen nahi duguna nabarmendu da, zuk zure zerbitzu hori zuri euskaraz ematea, ez? Orduan minimoki hori izan beharko lukete bai. Nola demostratu behar du pertsona horrek euskaraz dakiela? Osea, nola... Demostratu, hitz egitea, ez? Osea, guk ez dugu exigitzen ze bata izatea, esan nahi dut. Minimoki moldatu beharra dago, gogoak izan behar ditu euskaraz, ez? Zerbitzu hori emateko. Naturalki atera bertzaio, esan nahi dut, kapaza bada edo gogoz badago zerbitzu hori euskaraz emateko, nahikoa da.
Osea, ez dugu maila berezi bat exigitzen. Guretzat importantea da hitz egitea, egitea eta entzutea gehien bat. Orduan hori da importanteena. Aurreko urteari begira, gida honetan zenbat establezimendu berri daude? Zenbat zehazki, egia da, ezin dizudala zehaztu, ze baita ere kendu dira batzuk. Eta penaz, eguneratze hori ez da izaten, ez gehiagora asko ez da joaten. Normalean izaten dira, media bat eginen zuela, 10 berri, gutxi gora bera, baina aldi berean kentzen dira. Eta zergatik kentzen dira? Komertzio asko izten dutelako, hori azkenean gure egunerokotasuneko zerbait da, ez? Azkenean denok jotzen dugulako online erostera, eta denda fisikoak geroz eta gutxiago erabiltzen dira zoritxarrez. Eta orduan horregatik, azkenean kulturalki edo, gizartea eraldatzen delako eta zerbitzuak beste modu batera eskaintzen hasten garelako, ez. Esango zenuke badaudela establezimendu euskaldunak, euskaraz egiten dutenak, eta ez daudela gida horretan? Bai, ziur aski, esan dizudan bezala ez garelako ailegatzen leku guztietara, orduan oso zaila egiten zaigu. Horretarako, adibidez, gu Karrikiritik zentratzen gara Iruñan eta Iruñeko auzoetan. Baina gero, erlazioa dugu euskara teknikariekin guretzat oso lan importantea egiten dutela, azkenean nahi dugu bete Iruñerriko zerrenda, baina horretarako laguntza behar dugu ere. Orduan udaletxeek laguntzen digute. Eta haiei esker betetzen dugu Iruñerriko zerrenda, importantea dela oso. Establezimenduek gida horretan parte hartzeko zerbait ordaindu behar dute edo? Ez, erabat doakoa da, bai fisikoan eta webgunean agertzeko, edo zen momentutan gainera deitzen aldigute edo e-mail bat bidali aldigute, urtean zehar, nahi dut. Gero badago aukera publizitatea jartzeko, publizitateak azkenan, liburuskak eta ordaintzen dute, ez? Osea, guretzat beti, bada pixkat beste diru iturri importante bat. Orduan publizitatea beti jartzen dute, batzuek, gero zerbitzuak adierazteko beste modu bada ere, ikusgarritasuna lortzeko, baina publizitatea, bai, beste aukeretako bada. Eta esango zenuke igoera bat izan duela gidari begira? Establezimendu gehiago sartu direla, azken urteetan, euskaraz gehiago egiten dutela? Bai, nik uste baietz. Bai, baina da, esaten dizute oso zaila da erantzutea horri gehien bat, gero desagertzen direlako ere, orduan, baina agian agertzen dira beste modu batera. Orduan, nik uste dut geroz eta gehiago entzuten dugula euskaraz, baina logoa ikusten duzunean euskaraz gehiago hitz egiten duzulako ez, edo ja zoazelako horretara, baina bestela iruditzen zait nahiko zaila zehaztea galdera horren erantzuna bai. Eta ekimen honetaz aparte ze zerbitzu eskaintzen ditu Karrikirik? Karrikirik azkenean elkarte bat da, hori hasteko, ze lehenengo gauza ikusten dena denda da, baina horren atzean badago beste mundu bat, esango duguna. Guretzat denda oso importantea da diru iturri bat delako, baina baditugu beste diru iturri batzuk, eta adibidez itzulpengintzan ere ibiltzen gara, hori guretzat ere oso diru iturri importantea da. Baina aldi berean, kultur ekitaldi ezberdin asko egite ditugu, kantaldiak, liburu aurkezpenak, gero beste elkarteekin elkarlana egiten dugu, importantea dela ere, azkenean gure euskal komunitatearekin bat egitea edo elkarlan bat sortzea importantea iruditzen zaigu eta polita gainera ez, eta saiatzen gara, pixkat harremana zaintzen, eta kultur ekitaldiak gehien bat. Orain hasiko gara baita ere ipuingarriarekin, ipuingarriaren festa, liburuaren festarekin, eta, gauza ezberdin asko. Ero aldizkari bat kaleratzen duzu edo? Jabetero badugu Karrika, hori da gure aldizkaria, eta bertan jartzen dugu gure nobedadeak, ez? Gure ekitaldien berri ematen dugu,
zertan ari gara, gero liburu eta musika gomendioak ere emate ditugu. Bai, gero aparte ere baditugu beste bi zerbitzu mota, direla lan-poltsa zerbitzua eta pisukide zerbitzua. Eta hori betidanik funtzionatu izan du oso ongi, ze azkenean gure lana da euskaldunon artean zubi bat egitea eta hien artean harreman bat sortu. Orduan guk ematen diegu erraminta bat eta adibidez pisubia bat zabiltzea Iruñan eta nahi baduzu euskaldunekin bizi edo harreman bat sortu, nahiz eta euskaldun berria izan, berdin baina nahi duzu, pixkat hori euskaraz bizi, guk emate dizugu erramenta bat, eta lan-poltsari begira, berdina. Azkenean, nahi duguna ere, komertzio hauek ere, lan-poltsa zerbitzu hori erabiltzea, lana eskaintzen badute, gure gana jotze dute, eta baita, guk, azkenean gure poltsan zabaltzen dugu, eta oso ongi funtzionatzen duen zerbait da. Hori jendeak erabiltzen du lan-poltsa hori. Asko, bai, eskaintzak daude beti. Egia da, urtearen arabera asko aldatzen dela, baina lanbila beti dago norbait, eta euskaldunak asko gara, eta bai, mugimendu desente du bai. Zer suposatu zuen, ez dakit duela zenbat zauden karrikiri, edo duela zenbat zaren karrikiri elkartearen parte, zer suposatu zuen zuretzat? Niretzat, Iruñako beste ikuspuntu bat ezagutzea, nuena ezagutzen, nik azkenean kanpoan egiten nuen lan, kanpoan Gipuzko aldean baina, eta Iruñan beti Iruñakoa naiz, eta beti egon naiz dantza taldean, eta pixkat euskal mugimendu horretan baina niretzat, niri erakutsi dit, euskal kulturaren beste parte importante bat hor dagoena, bizirik dagoena, eta geroz eta importanteagoa dela uste dut. Edo zabaltzeko asmo eta gazte asko daudenak, eta jende oso interesgarria dagoena. Norbaitek karrikiri elkartearen parte izan nahi izatekotan, egin dezake? Bai, guk, bazkideek kuota bat dute, bazkideek mantentzen dute hori da beste diru iturri importante bat, guretzat. Behin idatzita edo gure gana gerturatuz, bertan egin dezakete izena ematea edo bulegora idatziz edo telefonoz deituz, nahiko erraza da, eta aukera oso polita gaude, gainera deskontuak egite ditugu dendan, bazkide izateagatik, desgrabatzen da, orduan, badaude gauza askotxo eta gurekin lan egitea nahi badute edo, ez duzu zergatik bazkide izan beharrez, gogak izan behar dituzu, liburu aurkezpen bat egin nahi baduzu, jo gure gana eta lagunduko zaitugu, edo, bazaude olako ekitaldiak egiteko, etorri eta gu prest, ongi etorria izango da edonor. Merkataritza euskaraz ekimenaz aparte, kontatu diazu urrian eta azaroan programazio bat duzuela, eta hori hurrengo asterako utziko dugu, beraz, gaurko amaitu dugu, mila esker, etortzeagatik, plazer bat ezagutzea, eta hurrengo astera arte. Bale, mila esker. Mila esker. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik, eta beti bezala hurrengo astean elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.